8 maio jaietako azken txanpan bete-betean gaude. Izan ere, asteburu osoan zehar Urduñan 11 ekintza dituzue. Haurrentzako ekintzak, eskupilota partiduak, musika, lehiaketak, jai parekideak eta askoz gehiago. Ez dira eskualdean ditugu jai bakarrak. Orozkoko Arbaiz auzoko jaiak ere ospatuko baititugu eta baita Aiarako Etxegoien jaiak. Eta beste herrietan, zer? Larun batean, Laudioko faktorian energia berriztagarrien komunitateak Aiaraldean topaketa. Bai Laudion zein Amurrion sos Rafa aldarrikapena. Eta Aretako frontoian Arabako herriarteko txapelketa. Igandean, Laudioko skate eguna ospatuko da. Kirikinoren basoa espazioan baratze tailerra. Arespalditzan, urrezko aizkolari txapelketako final laurdenak eta mus txapelketa. Eta azkenik, Laudioko Gardea auzoan argazki lehiaketaren sari banaketa duzue. Horatu, aiaraldea.eus agenda atalean zinema eskaintzaren eta agenda deialdien informazio guztia eskura duzuela, eta asteburuan berdin da eskualdeko zein txokotan zauden. Giro ona ziurtatuta duzu. Gora Aiaraldeko jaiak! Kontrolik gabe goza